azkenean bada gaur egungo gizarte honen kakotxoen artean arazo handi bat edo problematika bat zaintzarena, gure helduen zaintzarena, eta geure helduntzen ari gara. Orduan, bada bizitzan, faseta ezberdinak bizitzen zoaz, eta orain ni horretara iritsian nintzen, eta nire buruari galdetu nion. Lorek hartzen duen, gure protagonistak hartzen dituen erabakia, bere hausnarketak, noski, ez dira denak nereak. Bai egin dudana da ingurura begiratu, zabaldu esparru hori, begirada poliedriko bat saiatu ematen, eta problematika hori mahai gainean jartzen. Baina gaur egun baita ere, prejuizio asko ditugu zaintzaren gainen lasai hitz egiteko. Baina hitz egin behar da. Ze sentitzen dugun. Emakume izategatik mendeetan zehar, hori etzan hitz egin ere egin behar. Ja, zure eginkizuna zen, zure amarekin, zure senarraren amarekin, anaiarekin, zaintzaren historia zurea zen. Eta ezin zen, hortaz, ez zegoen ezer esan beharrik. Horrela zen. Eta hori ez bazenun betetzen,